Foro Sozial Iraunkorraren izenean balorazio txiki bat egingo dugu. Lehenik eta behin gaur aurkeztuen adierazpena txalotu nahi dugu. Ibilbidez desberdinak dituzten kultur sindikalak elkarren artean hitz egitea eta adostea lortu dute. Oso konplexua den egoera bat konponbidean jartzeko helburuarekin. Pasa den ostegunean, Eusko Legebiltzarrean, ikusi izan genuen bezala, gaur gure herriaren historian ezezaguna zen adierazpen bat entzun ahal izan dugu. Zentzu honetan, ñabardura bat aipatu nahiko genuke. Hemen gaur ez dagoena, ez etortzeko arrazoiak, ez du zer ikusirik adierazpen edukiarekin. Esan bezala, azken aste hauetan, gure herrian ezagutzen ez ziren akordioak ikusten ari gera. Eusko Legebiltzarreko legez besteko proposamena aipatu dugu, baina hor dago ere EPPKaren erabakia. Gainera, azken aldian, espetxe zaintzako epaileen zenbait erabaki ere aipatu behar dira. Sara Majarenas, Oier Gómez eta Juan Mari Marieskurrena. Emaitza hauek ikusita, baieztatu dezakeguna da, denok batera, erakundeek eta gizarte zibilak, norabide berdinean arraun egiten dugunean, aurrera egiteko aukera gehiago daudela. Akordio hauek, etaren armagabetzearen ostean, irekiren eszenatokia kontsolidatu egin dela baieztatzen dute. Aldeko giroa sortua dago, eta orain, handira jokatzeko unea da. Eragile guztien arteko elkarrizketa giroan eta akordioetan sakondu behar da. Nafarroako eta EAeko gobernuak, alderdi politikoak, sindikatuak eta gizarte zibilak. Helburu argi batekin, ibilbide horri bat definitzea, zentzuzko epe batean eta zentzuzko bideetatik presoak itzultzeko estrategia diseinatzeko. Foro Sozial Iraunkorratik uste dugu elkarbizitza eta errekonziliazio prozesuan denok egin behar dugula ekarpena, baita ere preso dauden pertsonek ere. Previamente queremos saludar la declaración de hoy.